Etxeko giroa, familia, ikasle eta irakasleek osatzen dugu eskola komunitatea. Natura eta jolasa uztartuz, gizaki guztiok garen bezalakoak izateko dugun eskubidea bultzatzen dugu. Elkarlanean gizartean eraikitzen dihardugu egunez egun. Ikasleen ibilbide naturala errespetatuz, autonomia, sormena, jakimina, elkarlana indartzen ditugu. Ongizate emozionala zainduz guztion eskola eraikitzen dugu. Eskola bizi eta aktiboa gara, haurra da protagonista. Esperimentazioan eta estimulazioan oinarritzen dugu heziketa. Barnekotasunean oinarrituta hasi eta hezi egiten ditugun ikasleak. Naturaz gozatzen dugu, eskidetza eta bizikidetzan aniztasuna eta berdintasuna sustatzen dugu.